ahotsik bere zinetakoa duen idazlea iruditzen zait. Kenduta Sofiako Baleskire buruzko ipuina hau, zorion handiegi etzeneko hau, bilduma ondako eta orokorrean Munroren personaiak oso jende normala izaten da. Arrutzak, irakasleak, umeak, edadetuak, dendariak, etxeko andreak, irakasleak. Eta jende arrunt honen bizi estilo, balore, ohitura, mundu ikuskera, guztiak biltzen ditu liburuetan nahi gabean bezala. Hor dago koxka nire ustez, azken batean jende horren bakantasuna erakusten dute ipuina hauek. Oso jende arrunta izanagatik, jende bakana da. Jende horren berezitasuna eta arrarotasuna. Eta jende horren esan nahi duanean da jende arruntaren, itxuraz arruntaren. Hala ere, jende hori arrunta izanatik ez du Munrok arruntasunaren apologia egiten. Honek esan dut ez dela inoiz lerratzen arrunkeriara, inoiz ez.